Noizbait abortatu aldozue? Ez. Inoiz. Noizbait abortatu egin duzu? Ez. Eta hartu duzu hurrengo eguneko pastilla? Ez. Badakizue zenbat diren hartu urtean? Nik ez, 3 igual, 3 olako zerbait. Baina 3 zer de urtean o bizitza oson? Nik usango nik urtean, ez? Bai, ezakit. Bueno, ez dakit. Ez dakit. Entzunda daukat 3 aldiz hartu aldela, baina igual mito bat da ezakit. Irakurri dut, igual 2 edo horrela. Osa, gehiago ez da oso ona, gorputzeranko. Noizbait abortatu duzu? Ez. Eta egin beharko bazenu nola egingo zenuke? Ez dakit nola funtzionatzen den, baina segurazki nire medikuaren era joango nintzateke eta hortan informatuko nintzateke. Ba ez dakit asko, baina seguru medikuen gana joan beharko duzu eta operazio bat egin edo ez dakit. Hombre, nik uste dut medikoan afan da, ez? Bai, nire medikoan gana junda, norbait gertukoa izango dena eta bai. Noren gana joko zen duen? Mediku ez dan noren gana? Nik uste kuadriako baten batena. Bai, kuadrilla edo bikotea baldin badao edo familiako bat egin dakazuna kriston konfiantza benetan badakizula ez dela inongo arazik egongo. Ordunaldia eteteko informaziorik badaukazue? Ez. Ke ba. Ez, bat ere ez. Eta zuk bilatu izan duzu interneten edo libururen baten edo? Ba, igual interneten noizbait, igual noizbait bai, baina bakarrik interneten. Eta non topa aldo zuen? Ez que bestela interneten edo osasun zentora juten. Bai. Oso gutxi, osea, gehienetan ez da oso zehanzki hitz egiten. Gehienetan gainetik da izaten da eta ez da gehiago. Badakizu abortatzea zertan datzan? Bai, baina, orokorki ez dakit zehazki zein diren pausuak, baina dependatzen du hilabetero edo zenbat denbora daramatzazuna ordun edo, ez? Bai. Abortatuko bazen duen, non abortatuko zen duen, publikoan edo pribatuen? Baliabide aldetik nik uste dut publikoan, baina segun ze tratu jasoten duzun publikotik bai, eta pega asko jarten botze, pribatura. Bai, ni hasiera baten publikoa joko, baita ere nire bizitza osoan osasun publiko osasun publiko nolako sartua. Esan duen bezala nire kideak, hoxe, pribatua joan behar baldin bada, tratuangatik edo beste aukera batzuk emate dituztelako, osasungarriagoak izan daitezkenak edo makina berriago daudelako, area. Naiz eta seguro pribatua izan, ni publikora joango nintzateke. Nire pentsamendua da publikan profesional onenagoak daudela. Zer egingo zenuke abortatu beharko zenu eta ilegala balitz? Pues joan igual beste leku batera, legala bada, eta bertan egin. Ez dakit jende asko da beste herrialde eta edo abortatzea. Igual aukera bakarretako bat hori izango balitz, igual hori ingo nuke, baina eskegia esan dezakit. Ez deten olako egoraik bizi, ez da ezer, pixkat airean gehatzen zai, baina igual beste herrialde batea juten edo horrela. Bai, nik uste dut bakoitzan dako seguruena dana. Etxian edo zer gauza egia, azkenean zure osasuna dau jokuan. Orduan, legala dan herrialden batera. Abortuaren alde edo kontra zaude? Alde. Zergatik? Emakumearen erabakia da, azkenean, eta zure gorputza da.